Lehenengo aipua, gaur hemen egin nahi dudana Sara Majarena hasi eta bere alabari izarri egin nahi diot, bi bortizkeri batera sufritu berri dituztelako. Bata bortizkeri matxista, bestea kartzela politikak sortarazten duen bortizkeria krudela. Sara eta Izar sufritutako erasoaz berrosatzeko, errehabilitatzeko Euskal Herrian, kalean, etxean, egon behar dutela pentsatzen dugu. Kasu honek adierazten digu oraindik zenbat lan egin behar dugun bake osoa, behin betikoa, iraunkorra ezartzeko herri honetan. Urraketak albo batera utzita. Sufrimendua berriro ez gertatzeko edo berriro ez errepikatzeko arrisku guztiak baztertuta.